tantaz-tanta ekimena aurkeztu, ez, 1000 saretoan. Hortarako urarekin jarduten diren pertsonekin bildu gara, horiekin batera egin nahi izan dugu, eta izan ditugu sorosleak, zuhiltzaileak, lorazainak, iturginak, eta, zerrenda luze bat. Garbitzaileek adibidez, giza eskubideen urraketa guztiak garbitu nahi dituzte, zuhiltzaileak kondena luzeak sortzen duten sute hori itzali nahi dute, eta finean giza eskubideen aldeko apustua da gaur egin duguna, eta giza eskubideen errespetuen alde gure konpromisoa adierazten dugu. Tantaz-tanta ekimena Gasteizen jarri da martxan, eta hortarako tantak bildu behar ditugu hurrengo egunetan, tanta batzuk lortu egin ditugu ere baina, baino hurrengo egunetako erronka hori izango da, ez? Tantaz-tanta Bilboko itsaso hori sortzea. Hortarako, hitzordu garrantzitsu bat daukagu bihar bertan, arratsaldeko 8 Andra Mari Foru plazan, eta hor ur jarri egin dugu.